Bai, ni uste dut, bueno, denok oso pozikata gainela Romaraiatik ez, partio ona izan duzan, ni uste hasieratik partio oso ondo juntzea bideratuta, eta aldortatik, bueno, aldez aurretik baina oso zaila izango zala, baina, bueno, ni uste 3 puntukin etortzean digan oso garrantzitsua izan dela taldeantzat. Bai, ni uste eta aurten ez genuen lortu ez, bi partido jarraian irabaztia, hala eta guztiz oso ondo gaude, hor goran gaude, eta bueno, horrek esan nahi du taldea ondo doiela gauzak egiten, baina, bueno, gora aldea june badeu, dudik gabe, 3. partia hori saiaturko du irabazten da, eta irabaz ezkero asko oso beto. Bai, bueno, jasen hain talde batzu gaude hor, tabalan gora alden borrokan ez, baina, bueno, esate dizut hendikan asko gehatza, eta zer ez da definitua ez, baina hendikan puntu asko jaso berra daude, gora behiratu nahi badu, eta, bueno, alde hortatik, azte buruntatik hasi berko du ez, partidu oso zail batetik, azken 3 partidotan nik uste ez duela puntu ikatea hauen kontra, eta esate dizut oso partidu zaila izango gala. Bai, dudik gabe, bueno, Levante oso talde hona da, azken urtetan Europan jolasten nahi da, eta azkenengo urteek oso nahi nahi da, eta dudik gabe, oantxe, bueno, gukin batea da aurkari bada ez. Mendik urte bukara ez dakit nune hongoian, gure ez dakit nune hongoan, baina, bueno, bai egia da olako partidu pixka markatzea goela taldean urrengo partidu. Bueno, nik uste seinale hona dela ez, gauzak ondo iten nagean seinale, baina zozek garbi alima dakau jarraitu gara gaula ez. Bakiu azte buruntan ez badu partio bat iten, da ez bai amaitza gatatzen, bere izetu da gaziko gela, eta hori azkenian gure asteroko kontua da ez, gu jakin barra dakau astero aldan dana ematen, eta dudik gabe, bueno, zuk eta zetuzun laudori guztio, azte jarraitza du, nik uste seinale hona izango gala, eta gu horregatik barri borrokatu behar du.